Turinera gehiago zinen, Irueta, amazazpien izango zen? Atletik jokatu bani. Amazazpien finala jokatu bani? Bai. Hanko partidura? Orduan izen zuan gu, amaiku miabiko temporadie, da, orduan finala Turinekue. Finala, zenba finala esatu ibetaz nipa. Amaiku temporadie, da Markineko urkiak eta bizok. Hartu, abie eta Turinera. Bueno, etxera. Itxi maletak, da Turinera. Da nik esan da neukan, urrengo gaztiz, urrengoko hasiko nitzela Durangon jokatzen. Hola, gatu gine zen. Jun Turinera, ikusi finala, Milanen frontoi jauan. Ustot, justo, anultu zinei la partidura, Bueno, ez telebizioa ikusi gindu, baina, bueno. Zango bat, Milanen jauan frontoi. Da horren zen genduan, gutu linera egun biharina. Atleti beran hotel nion ginezen. Atleti kontzentratu egin hotel bar nion ginezen. Da, oie, Milana hemen dizik ordu bidetak eta hunen biko jo. Hartu trentzar bat eta bertara, Milanen, zelan edoalan, da frontora. Da era frontoien, eta bez, etorri gero eta buelti pasau jakoan. Buelti pasau. Bizamungo zine, zozelan, botago ikuen trenine, ostabe, Turinera. Da Turinera goelia egin izan nire, gozaka maikak edo zua zen da. Bueno, lotara juteko gogo bat sartu gina zen horien, da gu atletiko espedizioa ez gaua zen. Da, arratzaldeko zeiretan, edo zazpitan, ez jandaz ez egin, zera jandaz, lo jo egun ganda. Da, karo, timbre hotza, espedizioa intxekin dauela guri, futbolera juteko. Futbolera. Hartzaleko zazpik ez zen. Sortia ez dan partidu, telebizia dutxe zuen, da, beste lagunek ez da ez fuera, zango goin kanpora, alde gortik, Berton ikusiko ez joa. Bale, Berton. Da handik, 5 minutu zen dut, hori, haunaztin bertan behiko joa telebizia egin da, hori ezin egin. Da, gara zoinek hori zoinek egin. Jantzi, urte genduan, autobusin zelako bronki, atletik intxadan, zelako bronki, Bueno, berandu ez dakit zerbak, Gugina zen. Gero, futbolera gugina zen. Geure sarreati bari, bestelako bat izartu gina zen, tifosi kuadrilla bat da zan. Bueno. Baina, da, resulta ona, 1-0 bakarrik aldu.